Egunon eta ongi etorri guzieri harreman sail juntarat. Badu orain zenbait egun, etxean gelditzen girela. Eta naiz etxean gelditu, gure hondarkinak metatzen ari dira. Gure zikinuntziak betetzen segitzen dute. Zer egin, nola kudeatu hondarkinak, nola segitu bereizten, hau dugu gure gaurko solasaldiaren gaia eta gortarako bi gomita ditugu gurekin gaur. Alde batetik Michel Ibarluzia, Euskal Hirigunean hondarkinetaz arduratzen dena, eta bestetik Maiana Navarra, Biltagarbiko aholkularia. Arratsaldeon guzieri, edo bieri, ara. Arratsaldeon. Ordean, Michel, zurekin hasiko gira, bereziki kostaldean lan egiten duzu, baina horretaraziko dugu hondarkinen bilketaz arduratzen zirela. Nola pasatzen da, azken egun hauetan kostalde hortan, zer biltzen duzue, zer ez duzue biltzen, zein dira eman nahi dituzuen aholkuak? Aldaketak izan die, gatik guk obiatu eginen prekozionak hartzea, eta hortako langileen erdiekin aitzen alginen bakarrik lanean. Hortako obiatu izan ga hondarkitegiak estera, sobera bisitanteak biltzen baitzien, bisitaria baitzien. Horren gatik langileen erdiekin dena berakotak ingintu, hastean lanean aitzeko hortako lehentasuna behartzen eman hondarkinei, eta utziz maruski bastagerat behesten den hondarkinak, hastean behin bitzen behin gintuen, utzi ditu, eta galdea da jendeai atxikitzeko etxetan lekua malimaute, eta ateatzeko gu berriz normalki biltzen hasiko gailei. Gatik badakigu denek ez dutela atxikitzela lekuik, eta hortako galdea da hondarkinekin ateatzeko izan behesten dien plastikoa, izan kartoina, eta denak hondarkinekin biltzen du derapetan. Hala ere, gaiten aldugu, etxe hondarkinak biltzen segitzen duzuela? Bai, behitituz, antolaketak indie eremua partitu baita lau bartetan, eremu guzi eskoleri guzia, eta guk frekantzia txikidu gauza bera, baina egunak aldatuz. Oran badi auzo batzuek izan biarritzen eta bokale osoa asterena eta ortzegunetan egiteko partez, egin adie astezken eta laramotetan. Langile gutiokin aibaiga lanean, obiatuaga egunaz gehioz aitzat, oran eldua aste guzian, 6 egunez aiaira, eginez berroita zazpigoren astean. Eta gero bertze barneko aldean eta inatuzte han berriz, hastean pasten ziren lekuetan bi aldiz, behin bakarri pasten die, edo bertzenaz inatuzte hastean behin pasten ziren lekuetan, pasten die bi hastetaik. Baina lehentasuna hondarkinetan eta ura biltzen du, eta arekin betan geniteko guziak hartzen altu, ez palimada posible jende atxikitzeko etxean. Aipatzen zinuen bezala, hondarkintegiak etxeak dira. Ikusten duguna, barnekalde juntan, jendek bereisten segitzen dutelarik, metatzen ari direla ere hondarrak, izan papera, basokiak edo ontzi metalizkoak eta horiek metatzen ari direla, eta eduki ontzi horiek ere beteak direla. Gomendatzen duzue deneri, etxean atxikitzea, posible balimada, erraiten duzuen bezala. Lekua dutenak, bai, atxiki dezetara etxean, eta gatik bertzeak ez palimaute bertzenaz egiten al, irmatan duze zinkin utzietat, eta zinkin utzioik hartuko du eta ustuak izin die, baina galdea da, eta lehentasuna da, etxean atxikitzeko almalima da. Guazen orain Maianaren ganat, zenta entzuten dugularik erraiten duzuna, erran nahi du ere, jendek menturaz usai txarrak hartzen dituztela, gutiago berexiz, dena nahasiz etxe hondarkinekin. Orduan, Maiana, zer erraitek nahal duzuzuk Biltagarbi hortaz arduratzen da, aholkuak emaiteaz, gara juntan ere bai? Eta bai, beti aibutuzuguk galtratzen jenter berziklapenan egitia, eta hor jentek ahaldielaik, ahaldizie edo plegatzen hondarkinak edo zapatzen, eta hola plegatzen hatitzi luze xaguenik. Nahi baita leku gutiago hartzeko, adibidez
Voilà. Plastikazko botoilak direlarik, usteko partez oso-osorik, zangoenpean ezartzea, eta horiek metatu eta leku gutxiago hartuko dute. Bai, hoi duzu, zapatia, brikak ebai zapatia, plastikazko botiak bezala, ahal dugulaik, eta hola leku hanitz jabazten dizuek parka. Eta baduzu kambiamen txipi nili bate, haltetzu egiten egunoz, adibidez, ebe arrabinetek uhurra edaten, hola ez dizuek hainbeste plastikazko botiaik etxen begatzeko eta zapatzeko. Hola batutzu gaiza txipieli bat egunoz ahaltugunak egiten. Zuk lan egiten duzu bereziki barnek aldean, Ostibarre Siberua aldean, egia da hemen espazio gehiago dugula ere, eta garai juntan ikusten ditugula jendeak ere baratzean lanian ari, belarrak mozten ari, eta hor, biztan dena, ez dela ondarkintegirat joaiten al, ondarkintegiak etxiak baldin badira. Odean, aholku berezirik emaiten al ote duzue, baratzea egiten, baratzeak edo etxe inguriek garbitzen ari dituzten eri. Ebe, deja, hor ikusi izuk edenbo ederra genizun hastezu maitez, hor den belharra mustuk izan bada, haldizuk edo begatzen lantaien kantinez arteko, hola hurra minot begatuko dizu eta lurra haboki gaizahan txekarriko dizu, haldizuk komposta egitene, ez badu komposta gailuike, haldizuk bat zoko batetan hor metatzen, eta ikusiko dizugu emeki baduk egula komposta lantaien zarrexaguni pusazteko, eta komposta gailuikabe posible dela. Michel, zuek pasatzen zireztelarik kostalde hortan, jendea kexu senditzen duzue, nola bizidu jendeak orokorrean? Jendea kexu da ikusten delaik ze gauzak aldatu diena bertzenaz da, eritasuna horrek beldura ematen du. Eta horren bertze lan ertzeko manera da, gu langileentzat, eta jendeke hortako berrukete hor lehture, ekeke berkatu za prekozionak hartu. Ez dela guai edozein gauza botatzen lurrerat, izan mokanesak, izan maskak baliatu dienak, behar dute jendeke ikasi guai ematen zaku plastikoetan, ongi estigatuz, hora eritasuna ez sobra eratzeko. Eta gero gure langileak berak hartzen die, bertzen manera dela prekozionak hartzen die, izan maska eman, nola eskuak garbitu behar dien, kabinak nola bukatzautelaik lana egunean dena disinfektatzea dute, gero kamionak behar dira ongi garbitu, eta guai hartzen nahi da bertze manera dela bizitzeko eta lane hartzeko manera. Jendeak gatik ongi ikusia da nola zerbitzu publikoa segitzen duen, bertzenaz da lanoi espalimada egitene, ze eritasunak edatzen aldie. Hortako beharra da lanoi segitzea, eta hortako jendeak ongi ikusia eta kasu gehixore gehitute. Maiana, oraintxe Michelek aipatzen zituen maskak bota behar direla. Ikusten da onbiste maska egin dela munduan zehar, miliunka maska egin dela, eta horiek azkenean denbora gutiz baliatzen ahal direla, hiruzpalau orenez edo hola, eta hasten da orain ikusten ere batzuk pentsatzen dutela horien berziklatzea. Nola ikusten duzu hori, posible ote da, batzuek garbituz pentsatzen dute ere eragina ukanen dutela. Zer, baduzuek gogoeta bat hori buruz, hemen gehiago maska baliatu behar balimada? Mementoko ez duzu guk egin gogoeta bat horren gainen, bena haldizu ikusten hoi maska hoik behin behar baliatzez, hoik ez duela aha baliatzez, bena hor hoi hasitut jentek, hoi halez egiten maskeli bat ahasahatzeko eta behiz baliatzeko, eta pentsatzen dit hortan lan bat behar dela egin, gehoe ez dakit duan nula, bena hoi halezko gaizak baliatzez, aha bigarren, hiugarren, laugarren bizi bat enukeiteko geho.
Bestenez, gertatuko da, maska horiek ere beteko dituztela zaku, plastikozko zaku beltz horiek, eta pizu gehiago izanen dela ere, Michel, zuek biltzen dituzuen hondarkin masa hortan. Bai, seurki. Eta gero, guai, ez onda, bertzen hondarkintegiak etxia baitie guane jendeak usatu aziena beti araten matea, guai, errestasuna dute oikek zikin untzieta botatzea, eta dena nahasterare, hartan domaia da, ikusten maita zer nahi gauza matena da zikin untzietan. Kasu hortan behar lukete berritzea gaino, hortan da jendeak behautek kasu gehixo eman. Kasu eman eta ahal balima dute leku pixka bat egin etxean atxikitzeko ondoko egunetan atxikitzen ahal direnak. Maiana erraiten da ere krisia unen alde baikorretarik bat dela jendeak gehiago sukaldatzen duela eta menturaz ondar gutiago botatzen. Ze aholku emaiten ahal da etxean egoiten den jendeari? Bai hoi ikusi dizu, jentek espetiar hainbeste elkitzen, espetiar hainbeste komisionek egiten, eta denbo habo betugue kozinatzez, dater kasu emaitez, gaiza hanitz kozinatzen ditzuk, eta ez ditzuk habo urtu gitzen. Hor, kostuma hun bat duzu, eta gai duzue, haurreki, zeak egiten dugula habo etxen gato eta hola, eta hor etxen egitez egiazki hanitz apurtzen ditzuk ondarkinak. Egia da hori usai on bat dela, geruan ere atxikitzen ahal genukena, frigoan atxikitzen ditugun gauza horiek berriz baliatzea, beste molde batez sukaldatzea, eta sustut ez horien botatzea zikin ontzietarat. Pentsatzen dut, hori ere aholku on bat litaikela, ez teala Michel. Ez direa batzutan pizuak biltzen dituzuen etxe ondarkin zaku horiek? Bai, pisuak eta gero voluma handi hartzen dute, eta fite zikinak kasu inez hemen ikusten da hasteko pixkat baztaretan diena, behesten aldi izan batzetako zikinak baleatzen aldie, gero plastikoak behar ba etxean, behar egoteare etxean familietan eta berriz ikustea elgarrekin bizitzea eta sukaldean elgarrekin prestatzea bazkariak eta behar ba aixe gutio jendea berrokete olerture behar ba gauzak gutixo erosiz dena plastikoan eta denak prest inak ekek dute ondarkina initzik ertzen. Gatik huartzen ga, hemengo produktua berak hemen lekukoak erosiz eta aixe gutio ondarkinak biltzen dira. Hori da, estalki gutiago izan dadin ere, badira ere beste molde batzu, emeki bidian jartzen ari direnak, vrak moduan erosteko, eta pentsatzen dut hori buruz ere Maiana, zuek aholkuak emaiten dituzuela ere bai? Lekuan lekukoa erosiz, eta vrak moduan, hori da, biak. Bai, lekukoan josiz, barjatietan, brak deitzen balin badai, paska zuzu beti barnek aldin eta hola, bena baduzu beste josketa modueli bat, merkatin jostez, etxaltetan jostene direktoki laboaiekin, eta aizaz ahalizugu plastik hanitz apurtzen, kostuma txipeli bat kambiatzez. Michel, menturaz azken galdera bat, aipatu dugu hainitz, metalkia, plastika, gutiago botoilakia, eta horret gira orain duela urte bat, gogoeta bat ereman ginuela, kontsinari buruz, egia da olako krisia baten eraginez, interesgarria litaikela ere, kontsina posible izaitea, boteila horien kontsinatzea. Huartzen ga, lehentasuna emanez ondarkia, edozoin gauza maluski nahasten aldila eta gero erematena botatzeko, gatik huartzen ga, botoilak, beninezko botoilak, gatik ez dira nahasten edozoin gauzekin. Beharrik oino enpresak biltzen duena segitu behitu, hortan ongi atatzen ga, baina badu aipatu dinan, badula urteat, baina ez da oino agertzen, oino kontinaen nola baliatzen dira botoilak
botatzeko partez, baliatzeko gizan, eta biltze moduz biltzeko gizan. Baina egia da, hortan badela lan bat huartzen ga edozen botoilak bide bazteretan, eta nun nahi ikusten konsignia balitz, leheno ala izan da, inizurtez, inizurte ala zen konsignakin, baina behar ditake berriz, obekio baliatu berriz botoilek. Berinazkoak. Hala, hemen gai hori da, berinazko boteila horiek. Hala, hemen gai bat, denak hunkitzen dituenak, ondarkinen bere istea, ondarkino gutiagoren egitea. Zuek krisia hunen eraginez, balitz aholku bat, horretarazteko, edo zerbait baikor utziko duenak garai berezi hunek, zer eran zenioke Maiana lehenik menturaz? Kostuma zumait nik pentsatzen kanbiatzen naitiela, eta haboki hoai kasemanen dugula nula josten dugut, ikus behitugu, ez hainbeste ondarkin hanx bat dugula, behar diela urtuki, eta hoai behar dugula alternatiba zumait atzaman, eta aiza atzamaiten dugula. Bakotxaren ardura dela ere, eran nahi duzu? Bai, hoi duzu. Eta Michel, zuk zer atxikitzen duzu, garai berezi juntaz eta egunero bizitzen duzuenaz? Behar hoi beti, nola genitzeitot, beti uste du gauzak hainitz sainatzen aldiera, ametsai egiten alda, baina bertze bizitzeko guai 18 egun untan, denak etxian etxiaga, eta berriz elgarrekin bizi. Izen behar biskat galdua zena eta usaioi galdua zena. Baina berriz izan sukaldean, izan josetan, izan lanean, berriz familiak elgarretatuz eta sorasak gehiago izanez, behar olektuko dute eta konsientzia hartuko dute, izan ondarkinetane, badela iniz gauza itena, eta behar hola elgarren artean mintzatuz familia, hasi familietik, iten aldera, txipitu ondarkinak, sora ondarkinak iten dienak. Arrunta razoin duzu, Michel, egia da ere, denbora gehiago badela, familiarekin, haurrekin, gaztekin, partekatzeko, eta ongi ikusteko zer nola beresi, hutsik egin gabe, eta espero dugu ere gogo eta hunek piztuko duela bakoitzaren baitan, oraino urgunago joaiteko tirria hori. Mire esker handi bat, bai Maiana eta Michel, gurekin izanik, eta horretaraziko dugu, bai Bilta Garbiren webgunean, baita ere Euskal Hirigunearen webgunean, badirela aholku bereziak, kompostak hobeki egiteko, bereisteko, aholkuak badirela, eta espero dugu ez duela ere horrek sobera luzaz iraunen, eta usaia onak zuek aipatu bezala hartuko dituztela jendek ondarkineri begira ondoko egunetan. Arratsalde on pasa eta mil esker bieri parte harturik gure solasaldi juntan. Mil esker zuri. Mil esker.